Aspaldidanik saiatu gara, bereziki dantza taldeetatik eta portun inauteri bateratu bat egiteko edo dana dalakoa, eta egia da, gauza batekitik edo besteagatik, egin ditugula, baina ez dugula lortu jarraikortasun bat mantentzea, Eta egin dugunean ere inauteria izan da, apur bat Euskal Herriko beste zonalde batzuei begira beti, eta egia esan, orain artez gara jarri begiratzen, Portugaleten zer egiten zen garai batean. Berreskuratuko dugu garai batean egiten zen, begiratuko dugu zer dagoen eta moldatuko dugu gaur eguneko egoerara ere, baina eta hortik hasi zen bereziki, sortuko dugu gure herriko inauteria, herri inauteri bat, parte hartzailea eta apur bat gaur eguneko inauteri komertzialetik aterako dena, eta parte hartze hori sustatzeko, eta bereziki euskalduna izango dena, euskara sustatuko duena, eta horra zizik ginen apur bat hitz egiten, Egia da, ez dela antzineko berreskurapen finko bat, baizik eta gu oinarritu gara igual egin ditugu ikerketa batzuk ze egiten zen Portugaleten, eta batez ere Portugalete eta inguruan, ze egiten zen enkartzerrietan, Bilbo inguruan, eta testigantza batzuetatik jarraika beste artikulu batzuk irakurrita eta handita hemendik, azkenean egin duguna da, horretan oinarrituta, Portugaleteko herri inauteria berreraiki edo baditu antzineko kutsuak edo batez ere mosorroak, mosorro tradizionalak Euskal Herriko festetan, neguko festetan egiten diren mosorroak, etxeko trapu zaharrekin, aportuta zikina horrela mosorrotu egiten ziren lehen, baina, klaro, gauza horiek ere daude moldatuta gaur eguneko arropetara, gaur eguneko, testu ingurura, hori haitz. Ikerketa horretan, zer topatu duzue adibidez bitxia izango dena? Nik topatu nituen badaude hainbeste, artikuluetan badaude hainbeste testigantza barregarri. Azkenean, barregarri orain irakurrita, igual garaian izango ziren, baina batez ere inauteri garaia da oso garai soroa, oso garai eroa, eta hainbeste gauza gertatzen ziren maskaren atzean eta anonimatoaren atzean, badago testigantza bat esaten duena ateratzen zirela espatadantza bat egiten, eta azkenean bukatu zutela bata bestearen kontra espatekin borrokatzen, hildakoak egon zirela eta guzti. Horrelako mobideak badaude. Eta gero, genero ikuspegitik bebai, aipatzen ziren emakumeek zenolako paperra zeukaten, inauterietan, eta badaude beste testigantza batzuk, igual garaiko testu ingurua agerian usten zutena, aipatzen da la falda pantalon, eta horrelako kontuak. Eta gero Portugaleteri dagokionean, horre bai bilatu ditugula, adiez, maskarak egingo ditugu, eta maskaren oinarria da, 1993an, ekuestaziorako aterako ziren, konpartza baten oinarritua, Eta gero, garai horretako kantu eske asko aurkitu ditugu. Eta bereziki oinarritu gara, apur bat oiarraren figura ere ateratzeko, el Cantar de las Carrasco Liendas agertzen dena 1993an ere, Portugaleten, eta hor bertan agertzen da, zelan joaten ziren etxe, oiar beltzarekin, eskatzen arrautzak, eskatzen dirua, eskatzen gauzak, eta kopla horietan hori kantatzen da. Beste kopla asko ere agertzen dira, batxoloko beste konpartsa batena, palangreroen beste konpartsa batek kantatzen omen zituen, baina, aurten egia da, ere denbora karrapatu gaituela, eta dena ezin izango dugula antolatu, baina hori. Eta gero portun ere agertzen zaigun beste dokumentazio zaharrena apur bat hitz egiten duena zehaz-mehaz ere trajen inguruan da 1860 ingurukoa, prohibizioa da, hau da, debeku bada, esaten duena, jendea ezin dela joan jantzita apaizes, ni de Guardia Civil, ni con pellejos, orduan, debeku hori agertzen da hainbat urtetan, orduan horrek esaten digu, debekatzen zutenak esaten digu, zertaz mozorratzen ziren. Hau da, no pueden ir con los pellejos a donde las damas, horrela agertzen da, jendea sasatzen joaten zelako, eta jartzen zuen sorduta dizordutara joan zen jendea estalita, sordutan ez, orduan herri guztietan agertu dira horrelako debekuak, eta debekuek asko esaten dute zer egiten zuen herriak. Eta gainera, arautegi bat,
Bazegoen, Claro. ez dakit, baina herrian sustraiatuta zegoen inauteria, ezta? Claro, hori da, azkenean arautegi bat jarri bazen nuen, inauteria hori delako, apur bat instituzioaren kontra doan zerbait, apur bat soroa dena, kontrolatu beharrekoa, Elizaren kontra doana, orduan, pues se les iba de las manos. Badaude debeku batzuk bai, aipatzen dira artikulu batean, zelan debekatu egiten zituzten apaisak edo abadeak parte hartzera. Bai, Aurrek esaten du bai, pues aurretiaz parte hartzen zutela, moduren batean edo bestean, ezta? Parte hartzen zutela. Baina bai, badago dokumentazio kuriosoa eta oso polita irakurtzeko. Noiz galdu zen inauteria Portugaleten? Azken urtea, 35ean. Frankismo gerra zibil garai horretan debekatzen hasten dira inauteriak Euskal Herri osoan. Eta gero bai topatu genuen frankismo garaia eta gero, ezta? Bai, 80. hamarkadan jatunak kuadrillak uste dut egin izan zirela berriz ere nahi zutenak hasi zirenak, baina haiek ezin oinarritu 35ean egiten zenetik. Osea, uste dut kauteros jantzitago zirela, kaldereros, hijitos jantzita eta. Hijitos, bai, horrelako. Bai, baina galdu tradizionala edo hemen egin izan dena 35ean, bai, segurazki. Egia da, bueno, hemen egingo dugula ez dela hori esan dute, ez dela argazki finko argazki zehatza 1930ean egiten zen inauteri baten, ezta? Baina baditu bere kutsuak, baditu bere gauzak. Baina koplak kantatuko dituzue? Bai, koplak. Eta koplak bai direla, ezta? Ia zehatz mehatz. Horre agertzen zirena dira, euskaratu ditugu batzuk, horiek euskaraz kantatzeko, baina erabiliko den musika guztia, bai dantzetarako eta kanturako, bada edo portugaleteko bertako kantutegikoa, Pedro Heredia eta bertako kantuak, moldaketak, edo Portugaleten aipamenen badaukatenak, edo sortutako batzuk. Baina, gehiena izan da, dokumentazio lana eginda ere, kantu guztiak izateko Portugaletekoak. Hau guztia antolatzeko, inauteri batzorde bat sortu duzue, ezta? Bai? Hasi ginen holan talde bat, holan grinarekin eta nahiarekin eta motibatuta geundenak batez ere hori ikerketa lana egiteko. Ikerketa lan hori egin eta gero antolatu genuen Oierra Laolazarekin, da oso dantzari eta folklorista famatua mundu honetan. Antolatu genuen hemen merkatuan hitzaldi bat. Inauterien inguruan, eta hitzaldia eta gero egin genuen gure aurkezpen moduko bat, zer topatu genuen Portugaleten edo inguruan egiten zena, eta zer gustatuko litzaiguke ateratzea. Eta hortik ja, zabaldu genuen lantaldeak, herriko jendea hasi zen parte hartzen lantalde desberdinetan, jantzietan, musikan, kantu eskean, koplak bestea, eta orduan izan da, nahiko auzolanean edo elkarlanean egindako inauteri bat, guztion artean joan gara erabakiak hartzen, eta joan gara eraikitzen. Zenbat lagun zarete? Orain talde guztiak 30 bat lanean, bai. Lanean 30 bat edo izango gara. Gero badago WhatsApp talde bat bidaltzen dituguna komunikazioak edo, eta horretan eunda piku lagun bagara. Eta guazen arira orain, zer antolatu duzue, zer egingo duzue, noiz, nola? Hasiko gara 21ean, otsailaren 21ean, eta hasiko gara goizean egiten kantu ronda, kantu eskea. Eta orduan ibiliko gara Portugaleteko auzo desberdinetatik, kantatzen, dantzatzen, ondo pasatzen eta eskatzen. 10 hasiko gara larrantzen, 10etan?
amarterdi. Bai, nahiko goiz, karo, pasabar gara auzo guztietatik. Portugaletek badauka Repele, osea, aldapak eta... emango dugu goiz oso auzo guztietan eta heltzen garenean auzo hietara baitzen dugu bertako elkarteekin eta dantza taldeekin edo heltzen denean konpartsa edo heltzen denean talde osoa, hor jana eta edana egoteko. Dantzatuko dugu jan edan eta venga beste auzo batera. Hurrengora. Eta horrela 3 terdiak arte edo. Bai, hori da apur bat goizeko plana. Bukatuko genuke hemen merkatuan, ez dakit ordu biak aldera izango den, gutxi gora berakoa, gero egunak markatuko digu bai, zein ordutan ez da. Baina bukatuko genuke hemen merkatuan eta gero antolatu dugu herri baskaria. Hemen merkatuan, parte hartzaile guztiekin, danak mozorrotuta eta hemen eginda. Indaba da bat egingo ditugu, edo indabak jango ditugu, bai, aipatzen dira, hainbat txarletan eta hainbat hitzaldietan aipatzen da, zelan, hau duela gutxi egon ginen batean, eta ze lotura edo referentzia zeukan haizeak inauteriekin. Eta aipatzen zuen, askotan jaten zirela, inauteri garaian jaten zirela, nola da, puskerrak sortzen zituzten jakiak, eta bueno, pues indabak egingo ditugu hemen, elkarlanean bebai, hemen antolatuta, eta gero arratsaldean... Hori, arratsaldean litzateke merkatutik udaletxe plazara kalejiratxo bat, apur bate oiarraren kalejira edo deituko duguna, eta bertan egingo zaio oiar dantza bat egiten da, oiar burua mosteko oiarrari, eta apur bate simbologia hori... Argitu ez dela benetazkoa, oiar. Hori da, oiarra ez dago bizirik. Herri batzuetan oraindik bizirik dago, eta mosten diote burua. Nahiko herri askotan egiten den erritua da, ez da? Oiar bate, igual lurrean lurperatu egiten dute, burua bakarrik agertzen dena, eta orduan herriko gazteek begiak itzita, lortu barutena da, oiarrari burua mostea. Hau, karo, antzinean egindako erritu batzen, gaur egun... Portugaleten ez, bai? Hemen ez, baina inguruan. Eta bueno, guk egin duguna da izan da hori moldatu bat, oilarra ez da benetazkoa, argi eta garbi, ez da? Eta moldatu dugu dantza batekin. Eta orduan dantzaren bidez, eszenifikatuko dugu erritu hori edo. Eta bertan hori 6 terdietan epaiketa egiten zaio oiarrari, Portugaleten aurten gertatuko gauza txar guztiak eta munduan gertatuko gauza txar guztiak bere errua direlako, eta erre egingo dugu plazan, hori da. Eta guztion artean, dantzatu eta ondo pasatu eta bukatu hor. Eta Portugaleteko herria gonbidatuta dagoela ikusteko. Guztiz, mozorrotuta. Hori importantea. Maskarekin, antolatu ditugu maskara tailer batzuk antolatu ditugu, gero YouTubeko kanalean badaude tutorialak maskarak egiteko, kantuak ikasteko, dantzak ikasteko, badago hor guztia parte hartu nahi duen edonorke ikas dezane da, eta guztiz parte hartzailea dago, hasierrek esan duen moduan hasieran, ideia da herri inauteri parte hartzailea, herriarena eta herria inauteriaren parte aktiboa dena, eta ez kontsumitzaile ez duena bakarrik ikusten alboetatik edo, baizik eta parte hartzen duena. Eta apur bat ere, gure herriko nortasun hori indartzeko, ez? Azkenan, elementu hauek gure ustez komunitatea sortzen dute, elementu hauek sortzen dituzte sareak, harreman sareak sortzen dituzte, eta oso importantea dira herri baten kohesiorako gauzak, eta inauteria ere horretarako da herri guztietan.